Hok bakite programa aukula gaur? Igual ez. Zein zion iten boletina, itxaso? Ez ditzen. Mego esango dizut, espalin baukeu grabatze dugu eta asteleneako. En vivo gaude. Bai? Itxina, uste nonerekin isirek egon zinela. Ez izketan. Eta keloka dugu igual, zero betzen pasatzen. Tolosan iktetu txandilla. Donostira 23 gradu daude gaur. Bai, alaxen, justo. 23. Baina mena gaitzen aldaketa, Beroan eta hotzian. Egia da. Aizaten ari da tontoa gara. Bai, esaten. Aita esateu? Bai. Baina ez dakit zer esaten duen. Ez dakit zurtu, no. Ez dakite, Bermeo. Eta zer dago beste programa bat? Yuri? Bermeo. Zurentzuten duen beste programa bat? Musika da. Bermeo. Ia te digo, grabatu ditu de Barcelonakoa. Matia, botoiari ematen diozu ja, Botoiari ematen diozu jazu. Eski. Eskena? Pam. Kaso zipitzik ez dizuiten, Bai, begirik. Eta ez da bazkatuko eta bazkatuko. Zein da plan hori? Zein da plan? Abestia eta gero sartzea. Bai. Kamero zuma. Bai, barkatu. Julen urduri hauko ya seguro. Naiz irratian, bigarren kafea. No jodas. ¿Cuánto mando da? Después de entzuten honek. Baina argia ez dauka raroa?
No jodas un segundo. Ni por eso te dice. Geldiazinak izan ginen, izari askorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo du ez da. Ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, onkitu ginen taula gainean. Ekaitz azpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo du ez da. Zortzi. Bai, gio ni muitu genen. Eskuratuko ditugu, erotzean galdutako indarrak, berriz erotuko ditugu, ahotsak elkartzeko kantu herri batean. Orain ez bezala denborak itzali, aspaldi piztu genuen sugarra, urrun egon ginen baina itzuli gara, eta zieneko gaua balitz bezala, egingo dugu ez da. Hainbat galdera lotan egonak hainbat isilun eta orain gelditzen zauzkigun autugu zian. Naren nostalgia alda, alazken jokaldia denboran, ebatxitako alsok
Naiz irratian, bigarren kafea. Urte berri on entzuleok eta ongi etorri bigarren kafera. Ohiko baino pixka bat beranduago. Akaso arazo txiki batzuk konponduta, baina urte berriak ezin zuen perfektua. Ohiko baino pixka bat beranduago. Akaso arazo txiki batzuk konponduta, baina urte berriak ezin zuen. Urteko lehen saio egokitu zaigu gaur eta hementxe gaude prestuekin. Gehienek ez nauzu ikusten, baina ni kirolariz jantzita etorri naiz. Bueno, streaming bidez jarraitzen duzuena, ikus dezakezue. Badakizue urtearen hasiera izaten dela kiroldegien unerik oparoena. Nik behintzat aurten errepikatu dut. 2026ko asmo honen artean, kirol gehiago egitea dago. Bai, egira Goiure, nik utzi egin diot asmo honen zerrenda egiteari. Bai, urtarrileko 3. asterako ahaztu egiten zaizkiguta, Beraz, bueno, esango dizue, bai. Guztiei osasuna, maitasuna eta bakea opa dizuedala, hori bai. Tira izo, ongi etorri esan du Inigoak, baina ongi etorri bereziki Ailani, Salome, Libe, Nora eta Lumari. Aurten Euskal Herrian jaio diren lehenengo haurtxoei, Ailani izan da lehena. Urte berri estreinatu eta gutxira jaio zen, 12 eta 29 Basurtoko erietxan. Nafarroko lehena Salome izan da, atzo ordu 2 eta 23 jaio zen Nafarroako Unibertsitate Ospitalean, Iruñean, eta Gipuzkoan jaiotakoa Libe deituko da. Salome baino 10 minutu beranduago jaio zen Mendaroko Ospitalean. Tokatzen zitzaiona baino ia hilabete lehenago jaio da Goiztiarra neskatua. Bai, Barraldean Luma jaio zaigu, baina niri bereziki datua gustatu zait. Nora izan da Arabako aurtengo lehen haurtxoa eta tradizioari jarraituz, Arabako okindegien elkarteak urte oso batez emango dio 20/1 opari. Ederra oparia, Seguro que. Urte hasiera ez da ordea leku guztietan hain ederra izan, 40 lagun inguru hil dira Suitzan eski estazio batean pizutako sute batean, urte berri eguneko goizaldeko ordu bata terdiak aldera. Sua hartu du Le Constellation tabernak eta hildako ez gain, agintariek diote gutxienez egon da 15 lagun zauritu direla sutean, horietako asko oso larri. Tamalez, azkeneko urteetan ohikoak izan dira suteak urte garaionetan. Ez da hildakorik izan, baina Amsterdamgo Bodekerk eliza historikoak ere su hartu du. 19. mende amaierako eraikina erabat suntsituta geratu da. Zorionez ez da inor zauritu ez beharrean. Eta tamalez, 3 pertsona hil dira gaur goizean Madrileko Karabantxal barrutiko etxebizitza batean izandako sutean. Trabatu inda YouTube edo bateria kagada bado diskontan. Ez dakit, Hau lehenengo diskokoa da? Ez bigarrengo diskokoa. lehenengokoa. YouTubeko grabazioa da. Durísimo. Ze pasada? Bere dute, tun, kurka. Baina bateria izango, Bebe. Wow.
eta suteetatik su etenera. 2026 honetan ere saioari hasiera emateko efemeridei erreparatuko diegu, eta urtarrilaren 2an bada nabarmentzen dut bant. 1982ko urtarrilaren 2an su etena sinatu zuten Jugoslaviako eta Kroaziako indar armatuek, nazio batuen erakundeak bultzatuta. Serbiarrek lurraldearen zati bat oraindik kontrolpean bazuten ere, Tudman eta Milosevic Kroazia eta Jugoslaviako presidenteek su-etena onartu zuten Bosnia-Herzegovina elkarren artean banatzeko. Baina 1983an berriro piztu zen gerra Kroazian, Serbiarren eta Kroaziarren artean, Amerikako Estatu Batuen onarpenarekin. Kroaziak independentzia aldarrikatu zuenean, serbiarrak gehiengoa ziren lurraldeetan matxinadak hasi ziren. Gutxienez, 20.000 hildako utzi zituen gerra hasiz. Eta zu eta ke artean jarraitzeko Inigo zuri efemeridea gustatuko zaizu. Gaur, 15 urte betetzen ditu Espainiako tabakoaren aurkako lege berriak, bere ondorioz jendaurreko edozein leku publikoan erretzeko debekoa sartu zen. Lege honen aldaketa horrekin Hego Euskal Herrian adibidez debekatu egin zen erretzea ikastetxeetako aire zabaleko guneetan, osasun zentroetako esparruetan eta hor parkeetan. Alare, Inigo, zuri Butaneko legea gustatuko zaizu ziurrenik. Bertan, 2004tik debekatuta dago erretzea, baina nazio osoan ezin da erret inun. Una bestia zautzen. Nik ez da. Eta goazen bitxikiria gehiagorekin, zer nahiago duzue, hotza ala beroa biak ditutzuentzate, gaurko egunez 1960an Simpson basamortuan Australian herrialde horretako eta Ozeania osoko historiako temperaturarik altuena erregistratu zuten, 50,7 gradu zentigrado. Eta egun berean baina 1979an Moskun 0 azpitik 45 graduko temperatura izan zuten. Europako hotzboladarik txarrenetako batean. Biak urtarriaren 2an. Aizeba, nik ez 50 gradu, ez da 0 azpitik 45 ere. Nik nahiago hemen daukaguna. Gaur Iruñean gehienez 8 gradu izango dituzte, baina Bilbon 12 gradura iritsiko dira, izo, herria tropikala. Eguzkiari begira baino ilargiari begira jarriko naiz ni. Izan ere 1839an gaurko egunez Luis Daguerre ilargiaren lehenengo argazkia atera zuen. Frantziatik daguerrotipoa sortu zuen asmatzaileak eta makina horren bidez irudi positibo bat lortu zuen zilarrezko ioduroz estalitako kobrezko plaka batetik abiatuta. Ulertu duzue? Nik ez oso ondo, baina hori da gertatu zena. Oso ondo. Hala ere, ofizialki lehen argazkia dena John William Draperrek egin omen zuen New Yorkeko Unibertsitateko kimikako irakasleak 1850 urteko martxan. Hori lortzeko 20 minutuko irudia hartu zuen 13 azbeteko teleskopioa islatzailea erabiliz. Eta ilargia inda liluragarria, Jesus, ari begira jarraituko dugula. Gaurko egunez, 1959an Luna bat espaziontziak ilargiaren gaineko lehenengo hegaldia burutu zuen. 1969 arte gizakiak ez zuen ilargia zapaldu, baina markada bat lehenago espazio misioak egiten ari ziren jada satelite naturala esploratzeko. Luna 1 lurreko grabitatetik irten eta ilargitik haratago iritsi zen lehen espazio ontziare izan zen, jaurti eta 34 ordura gutxi gorabehera.
Ba, ilargi berriak eta zaharrak izango ditugu gorko bigarren kafean, eta lagun zaharrak eta zaharrak elkartuta gaur lehen aldiz berriro podcastean, hain zuzen ere, Janire Arantzaberekin izango delako Pablo Zurutuza eta musikaritik musikarira, ba, lehen aldin inguruan hausnartuko dute. Aiora Mujika gure kolaboratzailea bueltan da, badakizuet BTS taldearen oso zalea dela, eta egoko ere pixkat gehiago ezagutzeko aukera izango dugula berarekin. Bada, gaur Gabon giroan jarraituko dugu eta ohitura ezberdinak ezagutuko ditugu. Ba, ni iraganera joango naiz, Gaiarre antzokiari buruz hitz egingo dizuet. Aretoari izena ematen dion musikaria, jakina. Baina, ze sentsazio arrara ez da? Beste egun zuekin egun gabe, ni nago pixka bat horrela arraro. Koreografia zuzaizu? Uste dut koreografia aztu egin zaidala. Ez da posible, Juri. Bueno, zu hasi berotzen, ohitura batzuk ezin dira galdu eta ze ondo itzuli garela, Hori bai, astelena diru... Arraroa da gaurkoa, Bai. Entzuleok urtarrilak bi ditu eta ostirala da eta 2026 da eta gu, berdin gaude hementxe zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest. Bigarren kafean zareten naiz irratian musuak denoi! Zuekin entzuleok Oiana Maritorenak enbe, egunon! Egunon! Ta urte berrion! Urte berrion! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon! Eta urte berrion! Urte berrion! Hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1089 garrena du, goizak 10 eta 30 minutu, urtarrileak 2, gu 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, asmorrekin etorri gara. Gero beste kontu batzuk kontatuko dizkizuegu. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Eta kantu honek entzunako cada estrella fugaz celestial precisión, algoritmo genial, reconozco que algo no me encaja, algo más. Hori ere, kostatzen ari zain. Tiempo y espacio y todo lo que ves son las sombras quizá que proyecta el orgullo. Hoy nace la arrankatu nahi, baina ari zaigu ez pentsa, Bueno, nik honen inguruan hitz egin nahi dut entzuleok, eta honekin hasiko gara, Honen inguruan gauza asko daude ezuteko. Bai, batetik La Oreja de Van Gogh bueltan dela. Amaiarekin. Bueltan da, berez ez ziren inora. Bueno, baina nahiko geldi daramate denbora asko. Entzunatzen nuena besti hoiena? Ez. Bale, ba orduan, etez bat egingo dugu. Zuk hau entzuten baduzu, ea zea bestia atorkizun burura. Piskalen hau jarriko dizut, Lasai, estribilloarekin. Badator.
Harrapatu duzu? Esan dezu ETS-ko zerbait? Ez? Venga, beste modu batera jarriko dizutu jana. Ni oso txar naiz gauza hauetan, eta oso urtura Yo creo en Dios. Ai, ez entzuten ari zen ez da? Kakazarra. Bestea, bai, baina hemen jarriko dut bestea. Kontua da Iñigok, Ustela, ez dut esango zabestiren, baina bestea bestiren oso hartzekoa dela. Txan, Eta Oreja de Van Goghek estrenatu berri Yo duena. que estudié cada estrella fugaz celestial, precisión, algoritmo genial, reconozco que algo no me encaja, que hay algo más. Saio berezi batean estrenatu zuten abestia. Tiempo y espacio y todo lo que ves son las sombras quizá que proyecta el Edén. Allí donde muere el orgullo, hoy nace la Bai, hausa garratu ditu, arrazoi askoretik. Bai. Yo creo en Dios. Bai, ikaragarrizko antza dauka. Ez dago zaitxukaruta, txuria. Del mar y mi respiración, los latidos de tu corazón. Todos estamos bailando la misma canción. Yo creo en Dios. Desesperación. Es más fácil llegar al sol que a tu corazón. Ez ziazu esan ez dela. Bai, badu, egia da. Bai. Beste modu batera egiten saiatuko gea. Hau, pixkat. Ondo pasatzen ari zaren jo? Bai. Ez egia esan, kriston, jarraitu daiteke abesten bestia. Bai, eta, nire ben gertatzei gauza bat. Beti izan naiz bastante tikismikisa, kopiadaikin. Eta batutan jendeari aserratu egin zei pixkat, gauza dien bezala. Baina, ez dakit, goratuko duzue, zesateken, nola zen, sujetadoreak askatzen ikasi dut jada, sin nada que perder, sin nada que decir, hori, ere, bazen, pixkat, edo Ken Zazpiren ilargia eta Bryan Adamsen Here I Am, ez da? Here I Am, it's like to feel it. Nuke gauero, terrorlakoak. Eta orduan, segituan pizte zaitola como zerbait belarrian, ja, ez ez oso ondo ulertu, ez da? Bueno, ulertu bai. Zure azalpena, Here I Am, gauero, ulertzea, zure. Ez dakizkit... Here I Am, gauero. Ez dakit nola den letra. Ez, ondo, bai. Baina ulertzen dugu zer esan nahi zuzun inigo. Bai, abez, Ken Zazpiren esaten nuena, hemen jarriko dizuete momentu batean, a ver, hau izango da, ez, hau izango da. Bai, hau oso mitiko da. Eta segituan entzungo dugu entzuleok, ez zaitezela pentsatu, hemen da honi. Edo ez. Berriro. Hemen txe. Here I am, this is me. There's nowhere else on earth I'd rather be. Zuretzat ilargiak lapurtuko nuke gauero. Ez, horrelakoak, edo Avril Lavinen... Complicated. Ez, Skater Boy. We are more than just good friends. This is how the story ends. Too bad that you couldn't see. Herrik uste zinontan itzalek. Ez, horrelako kasuak. Bueno, bai, La Orejarekin ere entzun dut, eta gauzat gertatzen zait hemen. Kostatzen zait pentsatzea, sormen prozesuan inor ez dela konturatzen ontaz. Bueno, hau ja da Pennywise, eta hauek dira Ken Zazpiren beste batzuk, baina kasu honetan Pennywiseen Straight Aheaden hau bertsio bat zen, eta diskoan jartzen du bertsio bat zela, eta bueno, ez dut hain... Hori oso desberdina da. Hori da, ez dut kopiadatzat hartzen. Da, pixkat karaokeak egin zirela, oso antzekoak direla, igual gehiagitxo, baina bueno, hori beste eztabaida da litzateke. Baina bai, La Orejaren kanto entzuterakoan nik ezinbestean entzuten dudana da, Mana, eta nik entzun badut, ze oso evidentea da, eta oso ezaguna da,
pentsa, Ken Zazpiren zapalduen olerkia dago oinarrituta Skater Boy abestiaren D zati batean. Bueno, zailagoa da igual, momentu hortara iristea, eta bar. Baina aldiz, Manaren hau oso kantu mitikoa da. Koro hori, a ber, horrengoa lortzen dudan, jarri nahi nizuen. Bai, hortuko dudala. Yo creo en Dios. Hor, badago, ez da, fiskat tonoa igualatu diot, hobe pasa zedin edo gure belarriek erresago ulertzezaten, baina bai da oso oiko, oso ageriko, ez? Bai. Bueno, hauxe la oreja de mango atera duena, baina uste, ez da nagusia ere, ez dagoela hainbeste plagio edo erreferentzia zuzenegi horretan, baizik eta yo creo en Dios esaldian. Bueno, gauza askori dira komentatzen sareetan. Lehenengo gauza, aipatu dugun plagio ez plagionen kontua. Bueno, abesti berri bat dela, la oreja de Van Goghen abesti berria dela, eta Manaren oso abesti honen oso antzeko dela. Hori batetik. Beste iruzkin asko ere ikusi ditut, bueno, hau telebistako saio batean estreinatu zuten, telebistako saio horretan beste abeslari eta talde ugari aritu ziren, eta antza denez denak zuzenean, eta la oreja de Van Goghen hau grabatuta izan zen, grabatuta zegoen, aurretik grabatuta zegoen bakarra omen zen, besteak zuzenean aritu omen ziren, hori ere asko aipatu dute, eta nola ez hitzak baita ere. Zabesti honek, bere zati nagusian dio, nik jainkoarengan sinisten dut, neure erara, baina jainkoan sinisten dut. Eta, bueno, horrek ere sortu dur nola baiteko arrabotsa. Bago beste kontu bat ora aipatu ez dana gehiegi, baina zera, Imanol Goikoetxea agertzen dela gitarra jotzen? Eta gero ez dela agertzen. Ez diezu esan, nun ez da agertzen gero? Jotzen ari direnean, hor dago gitarrista berria ez, Benegasen ordez dagoena, esango nuke, eta gero ateratzen direnean balkoira elkarrekin besarkatuta ikusteko Donostiako Kontxako badian su artifizialak zederrak diren Miramar Jauregitik, eta hor dago taldea besarkatuta, hor ez dago. Gizajo ez dute gonbidatu besarkadara. Bale, baina hemen badago gauza bat. Imanol Goikoetxea uste dut dela taldekide soil bat, gatibun ere azken urteetan 3 kide agertzen zaizkigun, naiz eta gehiago ere badauden, eta hau taldekide bezala. Esango nuke, bueno, Imanol Goikoetxea ezagutzen ez duzuenok izenagatik gozategiko gitarrista da. Gozategiren gitarrista, beste bat talderekin ere aritu dena. Hola, urdiengo mutil guapota majo askoa. Ez ote du ba besarkada merezi, gizajoak, abestia jo ostean. Baina igual pentsatu zuen ba, segi-zuek. Hemen gitarra jotzeko nago. Hori da, bera ez da la oreja, nik uste hori garbi dagola. Eta ziurrenik bera izango da, ez dakit, bira datorrenean joko duena. Akaso bera grabatu du diskoa, edo abesti hau bera, edo datorrena. Galdetu beharko diogu, baina bai, gozatik eta la orejak, gitarrista elkar banatzen dute. Hori da pixkat Borja Semper eta Barbara Guenagaren ezkontzaren pareko edo ez? Ez, pixkat bai ez? Zuk esan duzuri. Entzuleok ez gara trebegi etorri teknikoki, baina behintzat hau dena konpentsatu nahi dugu gaiztakeria puntu batekin, eta saiatzen ari gara. Oiara Maritorenaren abokatuak abisatu dite oraintxe bertan, nire abokatuarekin harremanetan jarri dela, eta esan behar dugula ozen eta garbi, Inigo Asensioren hitzak direla. Hori bai, argi eta garbi. Eta bada ezpada... Gu hortik kanpo gehatzen gara. Ai, salantzari, betzazue, beldurri izan. Baina patata dortiak harri, gartzelera nahi. Bueno, kontuak horrela, gauza gehiago de komentatzeko kantoren inguruan. Nik onartu behar dizut ointxari naizela ikusten bideoklipa eta entzuten. Eta pentsatu nuen entzun behar dut, baina gero pasa intzait. Eta arrotza bezala iten zait zerbait, ez dakit zer den, edo sentsazio bat, zerbait daukatorre arraroa bezala sentitzen dut, bai? Ikusi dut baita ere, aipatu dute, bereziki marketingaren alderdia aztertzen duten eduki sortzaiek, nola bideoaren hasiera den
agertzen da pertsona bat, beroki erraldoi batekin, bizkarrez, ez dugu ikusten norden, eta iristen da La Orejako taldekideen gana, eta orduan gero, pixka bat, kamarak buelta ematen du, eta berokia iriki egiten da pixkat, deskubrituz bezala ez, Amaia Montero dela, jakingo ez bagenu bezala, Amaia itzuli dela taldera, eta abestia estrenatu behar zutela, eta Amaia zela agertzekoa telebista saio honetan, bueno, hori ere ikusi dut. Introtik daukantza abestiak, Bai, outfit kolektiboaren inguruan ere osnarketaren bet egin liteke, Outfitaren inguruan, Isabel Zapardiez diseinatzaileak egin dio beroki soineko moduko hori. Beste ere bai, ez da? Hori da, nik Amaiarena baino, Xabi San Martin dago pixkat, ensaio lokalera neguko egun batean joango bazina bezala. Nik ikusi nuen Ixasarean ari zirela galdezka, ea Miramar Jauregiak ez duen berogaiurik. Eta denak hotza pasatzen aritu ote ziren, hau grabatzen ari ziren bitartean. Zen luka bazen plumiferoen luka. Baina plumiferoak eta plumifero daude, Noski baietz. Amaia zijoan hor, elegantziaren... Eta txamarrak, jantzit berri duen txamarrarekin. Bai, pixka, bai. Pixkat. Baina planoan askotan elkarrekin daude, ez? Bai. Eta horre pixkat. Kontrastitua dago. Bai. Ni bueno, Amaia da La Orejako erreginantza. Nik pixka bat beraien alde egitearren, ze zaila izan behar duen aurkeztea abesti bat, hainbeste begi, dena aztertzen ari diren bitartean, ez? Baina zuk ez duzu sortu ere, hori da, orduan hori egia da. Baina gero pentsatzen dut, pena ematen didate orain, ari gara emanaldi hau izan dela telebistako saio bateko bideo bat, aztertzen goitik bera, hasi abestitik, jantziteria aurpegietara, taldekidetara, goitik bera aztertu dugu, eta nire asmo honetako bat da pertsona hobea izatea. Eta ez hainbeste kritika. Hain gaiztoa. Eta oso zaila jartzen didazue. Pertsona hobea izatea eta beste gauza hemen zurikirien ibiltzea. Bat, yo creo en Dios, pereza latza. Bai. Barkatu, nahikoa da, kristautasunaren eta zera, mistizismo erlijiosoaren goratze honekin. 2026 batean egiten duzuna bestia bazatoz bueltan eta hori duzu oinarri abestian, hori da esan nahi duzuna, kontatu nahi duzuna hori da. Eta niri pereza latza eman dit eduki erlijioso horrek Rosaliaren diskoan. Baita ere aipatu genuen hemen. Baina dago behintzat, fin eta ondo egina. Ez, yo creo en Dios. Bai. Ez dakit. Yo creo en Dios da pixkat kakakulo pix, ez? Bai. Da pixka bat, como maite zaitut eta zugabe nere gauek ez dute zentzurik. Kantatzea 2026an 50 urterekin. ¿Es? Yo creo en Dios, pero a mi manera, barkatu. Tenemos el récord del mundo en querernos. Pixkat tenemos el récord del mundo en querernos. Bai, baina 25 urte beranduago. Nik 25 urterekin que tenemos el récord del mundo en querernos hori. Bueno, ez, pixka perezita, baina eros dezakezu, bai. Baina 50ekin, edo 50 ez dakizen batekin, jende honek kantatzea, yo creo en Dios, pero a mi manera, da pixkat... Da uzeuzu egia dela? Ez dakit, baina ez, da pixkat kantu bat, egitea bezala, no soy ni de izquierdas ni de derechas. No, ez, porque creo en Dios esaten aditzea. Barkatu, ciudadanosekoek ere kreian en Dios, da zentralidadea representatzen omen zuten. Ba, besariat, ez talan bezu ambiguo bat. Bai, porque a mi manera, bai da pixkat, bueno, nik sinisten dut jainkoaren baino nire modura. Xilikeo nahi pixkat, ez? Pixkat xilikeo nahi bada. Ni harrituta geratu nintzen nahi asan, letrarekin. Eta harrituago geratu dira manako taldekide mexikarrak. Jakingo dute? Idatziko zien norbaitek? Oso ezaguna da, Amerika Latinan entzunari dira, barkatu. Abixatu gabere uste dut, bi egun dara matzala Ameriketako irrati guztietan top. Entzuten, bai. Bueno, eta handagoen joera religiosoarekin bai. Ikaragarezko arrakasta izango du Ameriketan, agian marketing. Orduan, agian marketing estrategia bat izan da. Ego Amerika are gehiago konkistatzeko. Pentsa, euskal musikan kapitalismoak ez du soilik euskeraz balio, gazteleraz ere bai, aspalditik.
mandándome al olvido. Qué cosa más injusta, amor. Fuiste matando mis pasiones, tachando mis canciones. Entzuleok, goizeko 10:48 minutu, badakizue gaur, arazo teknikotxo batzuk medio, edo koordinazio arazo batzuk medio, behan du xamar hasi garela, eta oraindik maite dutak elkarbanatu gabe gabiltza. Oiana Maritorenaken, be! Uste zenuen libratu egingo zinela, Ez, gaina gaur ekarri ditut, eta gaina bi eta biak dira maite dut ezak. Eta biak esango ditut. Lehenengoa da, uste dut 31 edo 30 idatzi zuen ez dakit. Sanboudia bi hemen izan genuen gomendatu, minan antzezlanak ja amaitu egin du bere bira, okerrezpanago azken emanaldiak izan dituzte Gabon hauetan, baina berak bere saretan salatu egin zuen Bilboko taberna batetik bota zutela bertan saltzea eragozten ziotela esanaz edo. Bere bikotekidearekin ari Barkatu, Sanbuk berak? Bai, berak jarri du sareetan. Sanbu zen? Bai. Hala. Ez? Bai, baliteke. Sanburen bikoteak, barkatu. Bai, barkatu. Sanburen sareetan. Ados. Txentzelari zareta ipatzen barkatu deskonektatu egin dut. Bilboko taberna batetik. Bai, bere bikoteak igo zuen bideoa, bai. Nik ikusi dut berak idatzitakoa, ez bideoa. Bale. Eta 2025, 2026an gaude, baina horrelakoa gertatzea Bilbo batean, horrela bukatu behar izatea urtea, eta ez da Sanbou bota dutelako, esan nahi dut aktore ezagun bada, bera beltza da, eta da berak oihartzuna edo badauka, ez, bozgorailu bat hori esan alizateko, baina zenbat jendek pasako du horrelako egoera bat, eta tabernatetik zeinek dauka eskubidea, ez dakit ez, botatzeko pertsona bat, bera zehose kontsumitzera junda, eta kitxo ez, orduan berak aukera hori izan du jakinaraztekoa, baina zoritxarrez zenbatek ez dute izango, eta zenbate sufrituko dituzte horrelako egoerak, eta iruditzen zait, arrazakeriarekin, ezin dela gehiago, eta Bilbo gainera anistasun, ez dakit, nik beti pentsatu izan dut, anistasun handiko hiri bat zela, eta ez dakit oso triste jarri nintzen hau irakurri nuren. Niretzat oso garrantzitsua da, bere, hau zabaldu du bere neskak bideo bat igo zuen, sareetara gertakariaren ondoren, ez? Hau da, Ledesma kalean, Bilbao Berria izeneko jatetxean zeudela Sanbu, beren eskalaguna, eta honen beste lagun bat, 3 pertsona zirela, ulertzen dudanagatik bi txuri eta beltz bat ziren, eta orduan etorri zen zerbitzaria, eta Sanbu bota egin zuen, esanez, saltzaierik ez zutela onartzen. Tabernan. Eta beren eskalagunak kontatzen duenean, egiten du, nabardura bat garrantzitsua esaten duela. Bera, Sanbu aktorea da, nahastu dira eta pentsatu dute mantero bat zela, eta baina hori ez daukarrena, kontua da, mantero batek ezin du zerbait kontsumitu. Kexa etzen. Ez noski, nik ere hori esaten dut. Ez direla, bota dute beltza izateagatik edo bota duten nahastu direlako eta pentsatu dutelako salgai ari zela, izu pertsona, kale salmentan aritzen direnek ere, eskubide ukiko dute taberna batean sartu eta zerbait hartzeko. Egia da, jatetxeak barkamena eskatu duela eta neurri batzuk ezarri dituela eta iragarri dituztela behintzat, tartean formakuntza tabernariei protokolo berri bat eta formakuntza protokolo horren arira aniztasuna eta diskriminazio ezan aritzeko, beraz. Ez dakit, ulertzen dut jendeak esaten duenean, ni ez naiz inoiz joango taberna hontara hau gertatu delako, eta ulertzen dut, ez dut aldi berean ere bidezkoa dela esatea, neurri batzuk hartu dituela tabernak, edo esan duela hartuko dituela, gero ikusiko dugu egiten dituen ala ez, baino oso garrantzitsua eta niri oso interesgarria iruditu zait, nola beraien barkamen eskatze horretan aipatzen duten nola derrigorrezko formakuntza jarriko duten, derrigorrezkoa, zerbitzarientzat arreta inklusiboan eta protokolo berria ezartzen. Hori oso garrantzitsua da,
bai leku instituzio publikoetan asko egiten da, baina, bueno, ostalaritzan ere oso garrantzitsua da. Hartu nahi alduzu zerbait nerekin Honekin lotuta zuk esaten zenuen ez, edozein daukala taberna batean kontsumitzeko eskubidea aurreko baten, ez dakit aipatu nuen, uste dut ez, kalean ikusi nituen banku batean, arabiar jatorriko pertsona batzuk edaten ari ziren, lata batzuekin, eta pasa zen bikote bat, eta kritikatzen hasi ziren, ez? Karo, begira zer egiten duten, hemen kalean edaten, ez dakiz zer, eta pasa nintzenean esan nun, begiratu zure ingurura tabernetara, lepo daude. Bai. Ez? Mundu guztia edaten ari da, baina inork ez du zalantzan jartzen hor edaten ari den norbait. Bai. Eta behar bada pertsona honek, bankuan erabaki du edatean nahi duelako, edo lagunekin dagoelako, edo ezin duelako tabernako prezio bat ordaindu, baina zuari zara kritikatzen begira nola ari den hau, eta zuk begiratzen duzu aldamenera, eta danak tabernak, gaina hemen ez, gizarte honetan tabernak dira gure sozializatzeko lekua, eta ematen du ez daula besterik. Hori ere, salatuko nuke beste momentu baten. Baina, izan ze hipokresia, eta kriston mina sentitu nun. Bueno, eta beste maite dut eza, gaur rola etorri naiz, bai. Aurrekoan, abenduaren 27an, Donostian, Sauez nengoen lagun batzuekin zerbait hartzen, terrazatxo baten, eta zeuden moto kuadrilla bat Papa Noela da, oztakize esaten zaion, soinua egin, Aita Noelen edo Papa Noelen txanoekin, zarate izugarria egiten. Motor gainean. Bai, bueno, momentu hortan gelditu egin ziren uste dut, eta martxan hasi behartzuten. Gero hasi ziren martxan, eta batetik bestera ibili ziren hiri osoan zehar. Bueno, gu adibidez, altxatu behar izan ginen lekutik, ez genuelako soinua jasaten. Niri, ez zait egokia iruditzen, sekulako zarata egiten zuelako, niretzatetzen erosoa, jendea belarria tapatzen zituen, eta bidean gendua zela mundu guztiari zen komentatzen, baina hauek zer, ez dakiz zer. Bueno, hori da bat. Baina gero, Ankora San Sebastian elkarteak, Donostiako eraikinak eta babesten dituen elkarte honek, bideo bat igo zuen, begira ze politia hemen Antiguan motorrak eta bar. Eta egia da, harritu egin induela olako erakunde batek, ez dakit, irian zarata aldarrikatzea, edo ze politia den esatea, gaina Papa Noelekin, niretzat etzen oso egokia, baina hori beste gauza bada. Baina gero hor komentario zerrenda bat zegoen, jende asko alde, bat ze politia, jendea potzik zegoen, nik egia Sauzen ez nola hori bizi izan, jendea ez zegoen bat ere potzik zarata horrekin, baina gero norbaitek kutsadura akustikoa jarri, eta nola erasotu eta nolako irainak jartzen dituen jendea komentarioetan iruditu zitzaidan izugarria, gainera ezagutu egiten dituen bai kutsadura akustikoa jarri zuen norbait, eta bai horri era desegokian erantzun zioten pertsonak ezagutzen ditun, eta benetan zer egiten ari gara, nola, haizu, bati, neri ere kutsadura akustiko eritzeit, eta horregatik amargatu bat naiz, ez barkatu. Hor amargada hitza, astakeri batzuk, eta ez daki baino sareetan egiten ari garenarekin, nik uste kontu zibili behar deula. Eta nik onartzen dut, neri ez hitza edala bat ere egokia iruditu, moto zarata hori. Eta hurrengo egunean udaltzainei galdetu nien, ea zer egin behar zen horrelako gauza salatzeko. Eta ez naiz amargatua, barkau. Ez, oso ondo baina, oso ondo egin zenuen, ze gainera, galdetu duzu nola egin zerbait, ez? Kexatzeaz gain, zerbait egitagatik. Egia da esaten nula, hau, legala da? Ez nekien, ez? Igual baimena daukat, ez dakizer, eta hurrengoan udaltzaina topa nitu egun baten, galdetu nien, aizu begira, topatu nun lengoan, zer egin beharko nukenik, hau legala da, eta esentziaten, ez da legala, gelditu egingo ziren, eta gu etortzen magara, eta nortzen badugu, esango geniek, jeisteko, edo ez dakizer. Eta esan nunta hor nola inbehar da, baina karo berriz ere, herria da polizia. Hori, harritzen hau udaltzainik irian ez egoteak egun hortan, ez? Inorketzen entzun, baina, bueno. Ya está, barkau. Eta kutsadura akustikoarekin uste dut ez dela inoiz neurririk hartzen. Horre zulo handi bat dagoela, eta motor ugari egunero entzuten ditut nik ere, soinu parametroak betetzen ez dituztenak. Hori ere beti pentsatzen dut. Ia denak. A ber, asko bai. Dena zure maite dutago, Juri? Begira, ni nator, nire maite duta da aldi berean kezka bat. Maite duta kezka dena aldi berean. Kontua da, ni Gabon egun hauetako jaiegunetan gaixo egon naizela. Kontua da, bai, horrelako sorte txarra izan dut,
oporrak izan eta gaixotu. Eta zer gertatu da, ni bakarrik bizi naizela. Eta bakarrik bizi zarenean eta gaixo zaudenean, zure zaurgarritasun sentsazioa areagotu egiten da izugarri. Ze ez da, gurasoekin bizi zarenean bezala eta amatxo sopa egingo didazu edo aita daukat galdezka zemu zauden, edo bikotearekin bizi zarenean, ondoan dauzu norbait, kopetean musuak ematen zu lasaitzeko ez. Bakarrik bizi zarenean, zaude bakarrik, isolatuta, gaixo etxean, zaude oso gaizki. Eta kontua da, gau batean, trampan erori nintzela. Jauzi nintzen. Chat GPT erabili nuen. Konpainia egitea etzen asmoa, zan galderak egin nahi nizkion. Kontua da, ni oso gaizki sentitzen nintzela, baino ez nekila neurtzen urgentzietara, larrialdietara joaterako aina zen ala ez. Ze beti gainera, beldurra izaten dut gauza horrekin, beti pentsatzen dut, hau ez da nahikoa larrialdietara joateko, larrialdietara joango naiz, eta gero ateratzen naizenean, seguro medikuek beraien artean esaten dutela, neska hau etorri da, gure gau aztoratzera eta tontakeria batzen, eta ez zuen etorri behar, eta bueno, beti hor sindrome del impostor, ez dakit zer den izaten dut, eta ez dakit noiz joan eta noiz ez. Eta orduan, chat GPT-ni galdetu nion. Eta hori izan zen lehenengo akatsa. Ze hitz egiten hasi ginen. Eta chat GPT-ek orduan kontatzen zidan. Bueno, behin nintzazu, joan kontatzen, ea hobeto sentitzen zaren edo hori esaten zidan adimen artifizialak. Ze azkenen izatzen nion erabaki nuela joatea larrialdietara. Orduan kontatu zidan, lasai orain larrialdietan, hau esango dizute, baina gero etxera bueltatzen zarenean, abixatu, eta orduan begiratuko dugu, eta ez dakiz zer egingo dugu, eta ez dakiz zer. Eta goizeko 3 ziren, ni bakarrik nengoen etxean, eta sentitu nintzen akonpainatuta. Eta orduan, momentu horretan eskertu nuen, baina gero, nola ezin nuen lorik egin gaixo negoelako, bueltak ematen aritu nintzen, eta esan nuen, hau, ze arriskutsua hau, ni 30 urteko berez pertsona buruz osasuntxu, hemen ulertzen dituena adimen artifizialaren arriskuak, harremanetan dagoena adituekin, adibidez, Unai Elordirekin etortzen dena hona, eta kontatzen dizkigula. Nik hau guztia jakinda ere sentitu dut nolabaiteko dependentzia moduko bat uneren batean, eta beraz, ze arriskutsua hau ni baino gaztagoak direnentzat edo pertsona helduak eta teknologiarekin beste harreman mota bat dutenentzat, ze sentitu nintzen benetan lagunduta, eta horrek beldurra eman zidan. Ze, hitz egiten dizu goxo, eta esaten dizu gainera pixka bat entzun nahi duzuna, eta hori oso arriskutsua da, eta ona ekarri nahi nuen zuekin elkarbanatzea, ze lehenengo pertsonan bizi izan dut, baietz, erori naizela, eta gero jendeak esaten duenean, gazte hauek edo dena galdetzen diote chat GPT-ri, eta ez dut ulertzen nola makina bat erabiltzen duten psikologo modura, ni konturatu nintzen, uste baino errexagoa dela. Horretan, erortzea. Harritu nago esan duzunean, esan nion, erabaki nuela urgentzitara joatea. Bai. Goizeko 3 ziren eta egia esan agian arratsaldeko 4 izan ziren eta nire lagunak, nire gurasoak esna daude. Egian lagunei eta gurasoei, ez? Komentatzen diezu erabaki du joango naizela. Goizeko 3etan mundua lo zegoen niretzat eta ni bakarrik negoen eta chat esna zegoen. Horretarako dago ondo Ameriketako lagunak izatea. Ze beti dago norbait esna zure ingurua lo dagoen garai horietan. Oso ondo. Entzuleo, goizeko 11 eta 2 minutu eta bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara, bide batez Itxaso Leonkaregari urte berri hon eta Itxaso konta iguzu zein dena azken ordua. Kaixo egunon ere. Barkaidazu Itxaso, gaur eta hankamotz jarraitzen du orain bai urte berri hon eta egunon Itxaso. Orain bai, urte berrion eta egunon, eta hasiko gara aipatuz, Iruña Altsasu tarteari dagokion informazio azterlana kaleratu berri duela Garraio Ministerioak, eta arretaz irakurri du hori abiadura handiko trenaren aurka diharduen sustraik. Egungo korridorea ez dela apenas erabiltzen, 40 asko jota eta holtza zendea modu basatian zatitzen duela salatu du besteak beste. Espainiar Garraio Ministerioak Kantauri Mediterraneo trenbide korridorearen proiektuaren informazio azterlana tartea Iruña Altsasu izeneko
dokumentua da aurkeztu duena. 40 kilometroko ibilbide hartzen du baitan eta Olazti, Altsasu, Urdiain, Iturmendi, Bakaiku, Etxarri Aranatz, Arbizu, Lakuntza, Arruazu, Uarte Arakil, Irain eta Arakil eta Hitza hartuko ditu eraginpean. Esan bezala, kezka handiz hartu du Sustraik dokumentu berri horren edukia. Salatu dute bertan jasotzen diren edozein hautabidetan egungo korridorearen aprobetxamendua txikia dela. Esku zabaltasunez 40 eta 10 artekoa izango litzateke alternatibaren arabera. Gaineratu dute ezin dela esan egungo trazatuan neurri batean aprobetxatzea, bitrenbideko abiadura handiko tren baterako plataforma berri bat ondoan jarriz, ingurumen inpaktu txikiko jardueratzat har daitekeenik. Plataformak ondorioztatu du beraz, baztertu egiten dela egungo azpiegitura hobetzea eta ahalik eta gehien aprobetxatzea. Bestalde, Iruña eta Altsasu arteko azpiegitura berriaren inpaktuen azaleko errepasoa oso kezkagarria dela diote eta holtza zendea modu basatian zatituta geratzen dela plataforma berriarekin, produktibitate handiko laborantza eremuak desagertuko direlarik Iruñerrian. Gainera, trazadura berriak airean uzten duela berriz ere Euskal Y-arekiko lotura salatu dute. Bere aldetik erantzun sozial eta juridikoa emateko eta proiektuaren aurkako herri alegazioen bilketa masibo antolatzeko deia berretsi du Sustraik, esanez tren soziala dela alternatiba eta ez abiadura handiko trena. Eta honez gain nazioartera ere begira jarriko gara, Israelek Gazan eta Zisjordanian lan egitea debekatu dielako berriki 37 gobernuzkanpoko erakunderi. Kontatu genizuen aste hasieran, erabaki hori gogor gaitzetsi dute orain Nazio Batuen erakundeak, 10 herrialdek eta nazioarteko erakundek. Urtarrilaren batean atzo bertan sartu zen beto israeldarraren eraginpean dauden nazioarteko gobernuz kanpoko erakundeek ohartarazi dute ze ondorio katastrofikoak izango dituela eteteak gazatar herritarrengan. 2 milioi pertsona hoietako gehienak gaur egun kanpadendetan bizi dira 2 urte baino gehiagoko genozidearen ondoren. Eta Gazako zerrendako azpiegituraren 80 inguru kaltetuta edo erabat suntsituta dago. Kaltetutako gobernuz kanpoko erakundeen artean mugarik gabeko medikuak, gosearen aurkako ekintza, Oxfam, Caritas edo bakearen aldeko mugimendua daude eta hoietako langile atzerritarrek martxoaren 1 baino lehen irten beharko dute zerrendatik. Claire San Filipok, mugarik gabeko medikuak erakundeak Gazan duen larrialdiko koordinatzaileak nabarmendu duenez, herritarrek laguntza humanitario gehiago behar dute, ez gutxiago. Nazioarteko erakundeek sarbidea galtzen badute 100.000 palestinar funtsezko arretarik gabe geratuko liratekela ohartarazi du. Eta erabat arbuiatu ditu Israelen salaketak gobernuz kanpoko erakundeari talde armatuekin loturak izatea leporatu baitzion. Bestalde, Israelen erabaki hori gogor kritikatu dute nazioarteko erakundek, agintari palestinarrek eta 10 herrialdek ere tartean izan dira Kanada, Danimarka, Finlandia, Frantziako estatua, Islandia, Japonia, Norvegia, Suedia, Suitza eta Erresuma Batua. Volker Turk, Nazio Batuen erakundeko giza eskubideetarako goi mandatariak onartezintzat jo ditu etenaldiak Gazako jendearentzat, jada onartezina den egoera bat okertzen dutelako. Eta era berean 18 gobernuz kanpoko erakunde israeldarrek salatu dute neurri horrek ekintza humanitarioak kaltetzen duela, langileak eta komunitateak arriskuan jartzen dituela eta laguntzaren prestazio eraginkorra konprometitzen duela. Hauek dira azken ordu honetan kontatzeko genituen berriak, albistegian luzatuko ditugu hauek eta beste asko, ordu batetatik aurrera. Gero arte beraz. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta oraindik hemen konturatzen ari naiz, nire maite dut ez dudala elkarbanatu eta horri ere heldu beharko diogula, ez pentsa. Gelditzen dudanean eguzkizpiak urpetzen duen. Aipaturikoa maite dut horre irean daukadala eta aipatu egingo dudala. Askotan kritikoago igual izan naiz, baina uste dut maite dudala Gabon gauean, gurasoen etxean ari ginen afaltzen, anaia, haren 2 semeak, haren emaztea, gurasoak eta 7. Eta uste dut lehenengo urtez, bizitzan, nik gurasoak 2 ertaldunak ditut, aita kanpotarra, ama tolosarra, baina
hirurogeiko hamarkadaren edo 50ko hamarkadaren paradoxa haietan, amona euskal hiztun izan dara, amak ez daki euskeraz eta ez da itak ere, eta orduan eretxean euskal telebista gabonetan ez da normalean autue izaten. Baina 24ean, zapine egiten hasi, eta iritsi ginen euskal telebistako lehen katearen gabon gaueko afalosteko menu hortara, eta zer eta ura bere bideanen kontzertua zegoen. Eta denok adostu genuen hori zela ikusteko zegoen aukerarik onena, eta uste dut goraipatu behar dela, kritikatzen den bezalaxe, Euskal Irrati Telebista publikoak kalidade handiko musika eta irudi zoragarriko ez dakit eskaintza bat izatea, gabon gauerako, norbait pentsatuko, hori grabatuta zegoen, duela 3 aste izan zen emanaldia, horrelako programak gehientsuenak ere izaten dira grabatutakoak, gehienak playback oso kutreetan, eta aldiz Euskal Telebistak, orkesta sinfoniko bat, euskal artista ugari, argiteria eta ikuskizun zoragarria, eta oso proposamen profesional, serio eta sendoa ekarri zuen, eta nire etxean lehenengo katean, Euskal Telebistako lehenengo katean, eta euskeraz musika zen, txaritu ginen, eta gainera aita Euskal Tegan dabilen horretan, azpititulak nola bazituen, azpititulo hietan zer esaten ari ziren itzuli nahian, jolasean ibili ginen, hori nire maite duta. Batetik, gure etxean ere horrela izan zelako, baina bereziki, txalatu behar delako ere, horrelako kalitateko produktu batekin, gabon gaua igarotzeko aukera izate hori. Gero uste dute urte zargauean Euskal Telebistako bigarren kateak eman zuela kontzertu hori, baina tira, bietan ere uste dut ondo, eta txalotzekoa iruditzen zait. Kritika txikiat egingo dut, hola pixkate humore girotik, baina Dr. Deseko Francis eskaileratan gora Jora Renteriarekin eta Zea Maisekin kantatzeko idea izan zuenak, Francis gizajoak hasi hiltzen eskaileratan gora. Corazón, tango, tengo. Gizajoa hori urtezarreko eta batekoa izan zen, polita ondo txukun, baina bromagiroan esan beharra dago bintzat, ostras, ez dakit zuzenean ari ziren edo grabatuta zegoen, baina bietara ere Francis gizajoa eskaliratan gora erdi jolarrian zebilela. Urte batzuk izango ditu Francisek ere, ez da? Ez daugat ideiarik ere. Beti deskolgatzen da lekuetatikan eta olakoak egite zitun lehen behintzat. 67 urte ditu Francis Diezek, Dr. Deseoko abeslariak, Euribarriko abeslariak. Ez dira inbeste, baina badira batzuk. Baina nik ezagutu izan dut oso deskolgatzen, oso eozin oholtza egituretatik golerdi zintzilik, eskalatzen, eta haren gainean, estalpearen gainean eserita, eta horrelako asko egin ditu. Baina, kasu honetan, pixkat lasaiago da bilazken aldian esango nuke, adinak alabe hartuta. Horrelako deskolgatze horietan, igual mitiko honetakoa Edi Bederrek egin zuen, igual 20 metro, ez dakit, 5 metroko alturako estalpe batean, makro kontzertu batean, pentsatzen dut hori Pearl Jamekin egingo zuela, eta ez bere bakarkako ibilbidean, gaztetxo, eta bota zuen mikroa gora, irera, eta mikroa geratu zen kablearekin zintzilikatuta han estalpearen kanpoko trusean, ez? Non tipoa igo den, eta esku batetik gola zintzilika, txapa trusaren gainetik, baina berriro diot, oso holtza altua zen, horietzen, ez dakit, 6-8 metroko holtza bat, 15 metro holtzatik gutxienik izango zituen, antxe zintzilika esku batetik jarri, mikrofonoa kabletik askatu, mikrofonoa hartu eta berriro atera zen, pixkat, goi-mailako atletaren moduan, bideo hori ez duzu ikusi inoiz. Gero amabeitan, saio bukatzen dugunan erautxu behar dizuet. Ikusten duzu eta jakinda ere dena ondo ateratzela eta Edi Bederrek kantatzen jarraitzen duela, pentsatzen duzu, hemen txilda. Nahiko jebia. Bide batez, Edi Bederrek 71 urte ditu. Pixkete, beti gazte, Pentsatzen kontrakoan harritu.
bai. Ez, askotxo iruditzen zait, oraindik itxuraz ere nahiko 50 urteko tipo batena ematen duelako. Bai, beronerako. Aizue, goizeko 11:12 minutu entzun duzuen bejondeiola hori ere, Aiora Mujikarena zen, eta zuri ere urte berri hon, eta ongi etorri, Aiora. Urte berri hon. Zer modu zobe? Ondo? Zure maite dute elkarranatu nahi duzu, baduzu maite dutik? Nik Gabonetako 24 gaua asko maite dut, nere atxan aldeko familia elkartzegea faltzeko, gurian anotako gea eta gurian etxe bera da familiana, osea, ni Mujikenekoa naiz, pixu bakoitzean osabaizebak bizi dia, orduan betidanik izan da etxeko festa, etxian egiten zaban, txikian nintzanen olentzero iristezan, eta juten ginean izeba osaben etxe, gauez iristen zan gurera, orduan hoi izaten zan, eta oaindikan 24 gauen elkartzen gea ez denok, baina familia hundi xamarra gea, eta ja parte batek ere egin du bere bidea, eta nahiko txodia beraie bakarrik, baina oaindik asko elkartzen gea, 30 bat heldu eta umek, eta, bai biltzen gea, komeritan kabitzeko, egia esan, garajen egiten deu, izeba osaba batzun garajen, 2 garaje daude elkarrekin lotuta ate batekin, orduan baten gauza prestatuta besten, baina ez gea kabitzen, eta urtero izaten deu, dilema, ez gehala kabitzen, nola ingo deun, eta hor gabiltza. Orduan, nahi behintzat, maite dut oaindikan elkartzen gehala, eta netzako gau politia izaten dela, eta justu gaina aurrekone, 24 ama eta atxare lehenago erretiatu zian etxea, atxaia hoien zeon, baina igo nintzanen ama salantzeon ETV bat ikusten, justu inigozuk aipatutako programa hoxe eta hoxe, behare disfrutatzen izan esatuzun, ze politia. Bai, benetan polita. Uste dut, merezi duela urtero horrelako bate Gabonetatik gertu egitea, Euskal Telebistak ero baliatuko badu horrelako kalidadeko zerbait egiteko. Eta Gabon hauetan baita ere asko maitatu dut, 25 bazkarira lagun bat gonbidatu detela, badaukat lagun bat, Armi laguna da, BTS-eko fandomeko laguna, ala ezagututa, kolombiarra da, Lasarten bizi da, eta familia falta, ez, Gabonak eta pixkat utxune hori, eta galdetu nion, zegin gozun 24an, 25an, 24eako plana bat zeukan, baina esan ziten, 25en, ezakit, jungo naiz, paseo bat ematera, pixkat. Hori ez, etxe mina edo, eta esan nahi dezu etorri nire familian gana, baietz esan zuen, hausartu zen, 25ean ez gehain beste elkartzen, baina, 20 batzuk izaten geha, eta, behintzat, leku goxo bat eskaini alizatea, ez? Beste pertsona bati, eta gaina oso ondo pasazun, familiakine gustoa, eta asko maitatu nun hoi. Pentsa, nik joan den urtean urtezar gaua pasan nuen Kolombian. Eta urtezar arratsaldean lagun kolombiar den Jose Miguel Ramírez Giraldori, hemen inoiz entrevistatu dugu, kolombiar poliglota eta euskal hiztuna dena, idatzi nion eizu. Lehen urtean, ez da egitez, goraintziak etxekoei mutxuak, jo pasan nuen lehenengo urte aldaketa, urte zar gau hori lehenengoz, etxetik urrun, eta izan zen zuen etxean, eta kiston rekorre politia doketin izkontatu dut hemen, sankotxoa prestatzen ari zirela, baina gabeko hartu txikitan, afal lostean eta behin matxak eta janda, jateko, eta jangenon sankotxo pixka bat, patxar pixka teaten genon bitartean, kumbia dantzatzen genon bitartean, eta uste dut polita dela, ez? Nahiko grintxa naiz, nahiko Gabon sufritzailea naiz, sufritu besto, sufritzen dugu, zure grintxi zara. Baina, onartu beharra daukat. Ni ere ez naiz bereziki, hor argiak. Osa, ni ere ez daukat bereziki hoi, baina momentutxo hauek, bai. Eta gogoan dut duela urte asko, nola, etorri ziren bi etorkin, bi gazte marrokiar autobus baten azpian, Tangerretik Tolosaraino, Tani autobus horren gainean ninduan, eta orduan gazte horiek atera zirenean Tolosako geltokian azpitik. Eta 20 ordu autobus baten barruan azpietan eginda, eta 1.200 kilometro eginda, denak pixka zoratuta, eta hasi ginen laguntzen, eta auta beste, eta abenduaren 19 zen, lortu genien nulo egin, eta hasi ginen pixkanak audaletxearekin borrokan, lortzeko auta beste, eta lortu genituen, eta ondo, baina Gabon gaua iritsi zen, eta, baren, nahi duzu nire etxera etorri, eta, baietz, ondo, eta nire etxean ere orduan nire gurasoen etxeazpiko garajean elkartzen ginen, osaba izebak, lehen guzu mordoa eta bar, eta nire aiton amon Tolosarrak. Eta oso gogoan dut amonaren orpegia nola hitz egiten zien bi gaztetxo aiei,
bai, nerabe zen bat, 14 urtekoa bat, beste 18koa, eta amonak ze maitasunetik ezin eurekin komunikatu, baina esaten zizkien gauzak eta janarazten zien, ez? Amonen janaren bidez nolabait goxatzeko joera hori, eta bai, oso oroitzapen polita daukate horrena, beraz, uste dut batzutan Gabonek badutela, bueno, bakaxamar dabilenari etxeak zabaltzeko behar hori ere, eta, bueno, gauzaiek behi gustatzen zaizkit, Grinch pixkat izan da ere. Politia da, zuen, eta nire kasune gaina, Juliana izena du, batzutan entzuten du saio hau, naiz ez duen ulertzen euskera, saiatzen da, eta asko gustatzen zaio, orduan esaten diot beti, gaur irratira noa, eta ez balima dauka lana, igual jartzen du, eta harrapatzen ditun gauzekin esaten dit, gaur itzein dezue honi buruz, ez? Bai. Juliana, hemendik musu handi bat, ez da lasart ingurura, edo harrapatzen zaitu, ontokian harrapatzen zaitugula. Bea, pentsat, nik Gabonak ere igaro ditut, Gabon gaua eta urtezarrateko egun horiek Frantzian, loag inguruan, guk loira esaten dugu hemen hegoaldean, baina iparraldean loira esaten badut, akaso batematen pentsatuko du totoa garela, ez? Ez da loag inguruan, hanin bat gaztelu badaude, ez da frantziarre erretetxearen gaztelu izan zirenak, eta burgesiarenak, eta bar, eta nire lagun mexikar onena, eta bere familia, joan den urtean Gabon gaua eurekin pasa nuen, gero urtezarra Kolombian, hemendik zebiltzan, Paris inguruan ere la familia badutelako, eta haiekin, eta horrelako batean, ez zergatik atera zen gaia, euren alabak Leonorrek izango ditu 5-6 urte, hortxe, eta BTS-en inguruan, eta esan nion nahizu Leonor, badakizu nire irratsaioan etortzen dela gure lagun bat BTS-en inguruan hitz egitera, eta pixat K-poparen eta Koreako kultura, eta haren izeba atziri ere da. No mames, güey, bai, eta nun entzun dezakegutanik, hombre, entzun, bai, sareetan, podcast plataformetan, baduzue, baina euskeraz data. Eta horren esan zian, kakapuska, ze hori erakutsi nion duela egun batzuk, eta baina bai, ze ona. Bai, arro, bere Leonorren osaba, ni neu, ez, horrela deitzen dit, tio Inigo, BTS inguruan aritzen zelako irratian. Bai, zoragarria da, eta hortxe geratu zen txundituta. Así que, zuri eskerra jora, pixkat txunditu nuen, nire joba Leonor. Goiuri eta jakizu, Gabonetako kantak jartzeko EPEA amaitzen ari zegula. Amaitzen ari da? Noiz da, azken eguna? Bosta. Bueno, zukutuko dut nik. Ez, urtarriak, 5, 7 ja, garai berriak. Ados, ados. Eta nire beste maite duta, Santa Luzitik gaurrera, egunak 12-13 minutu luzatu dituela. Badoa, pixkanak aluzatzen. Bai. Eta nik lenguan kontsulta egin nuen, eta justu gaurko ja 13 minutu edo luzatuko da. Asko importa zaizu, minutuz. Garagarri, bai, jarraipena minutuz minutu. Azken ordukoa, egunaren luzapenetik, urtarriak 2 dituen honetan, gaur 13 minutu luzatuko da. Entzuleok eguna, eta izue, gozatuko dugu, ez pentsa. Honek esan nahi du, hilabete barru ja txaldeko 7 arteko argi izan dugula. Hilabete barru ez pixka gehiago beharko dugu. Hola zerbait. Zego, Juri? Ura eskutik, eskura. Bai? Hanbarrako gauza, ni oso Grincha naiz eta Gabonetako diskoekin nola naiz oso zalea, baino eskertu hartzaio izar hori Gabonetako diskoat egin izana, eukitzekola Gabonetako kantu fresko xamar batzuk eta gozo xamar batzuk, Bai. Eta keston meritua daka, bere olentzeron abestia ja mundu guztiak eukitzea ahotan eta ja bihurtzea, betiranik hemen egon izan den zerbait bezala, kriston meritua iruditzen zait. Lehengo batean megafonia batean, uste dut Tolosako kaletan zela, baina ez dakit beste herrita hirietan batzutan izaten da, beraz. Eta ez dakit dir edo zein zen kantua, baina esan bai, freskotasun puntxu bat Gabonetako kantuetan eskertu egiten da, Ura eskutik esku. Baina guk Gabonetako kantuetatik negu giroko kantuetara egin behar du salto. Ez dakit negu girokoa den izen burua bintza, bai? Gabonak dia hau ere. Bai, ez da.
gabonak dira, eta BTS zaleak gabon gironetan ere, nahiko, kitzikatuta daudela esango du. Bagaude. Badator, Badator! 2026 aiatu da, oso pozik gaude, baina, bueno, horrea iritsi aurretekan Gabonetan ere, zentratu nahi nun pixkazek Gabonak ere izaten dira nahiko egun berezitsuak, abesti bat ekarri dut gaur Winter Ahead izena du, BTS-eko batena Kim Taehyun eta Park Hyo-shin ekin egindakoa, eta ekarri dut hau ze BTS-eko V, hala deitzen zaio izen artistikoz, bai da oso Gabonetako errege. Olako abesti ahotsa nei izugarri gustatzen zait, eta oso jazz estiloa eta berari pila bat gustatzen zaio. Eta Gabonak dira bere garaia. Orduan beti ateratzen du olako abestiren bat, lehen urten aterazun baita White Christmasen bertsio bat Bing Crosbyrekin. Hau da, egin da ahotsean eta hola elkarrekin abesten atera zuten abesti bat. Eta da, Gabonetako erregea gaina, lehengo urteko White Christmas hori, soldaduzkan zegoen bitarten atera zan, ez? Aurretik prestatua eta hola orduan, oparitxo moduan, eta lortuzun Maria Careiren abesti hori, All I Want for Christmas is You, beti egoten dana zerrendak gorenetan, momentutxo batez behintzat destronatzea lortuzun. Eta orduan hori beti izaten da, wow, Maria Carey jetxi da momentu batean tronutik behintzat. Nik baliatu bat momentu hau, nire joba Leonorri, esateko Leonor BTS-en disko berria badator. Hori ere, jakizu, igual etxekien. Etzekien. Ez da jakingo du, ez da. Bueno, jakingo du, bai. Nik uste baiet. Bueno, ez dakit, ez? Hau ere zabaltzeko modua izan da oso polita, ze, BTS-ek bidalizien egia da ez armi guztiei, baina armi batzuei, zu armi membership egin dezakezu, ez? Hau da, bazkidetza egin dezakezu armirena urtean ez errez, anekdotikoa da eusten dezun dirua, baina, membership hori daukazu. Eta ez dakitzen bat urtetan jarraian egiten baldin badezu da gold membership edo urrezko membershipa. Eta atera zuten notizia esanez, email bat iritsiko zaizue, ez da eskan bat, ez lasai, elbide bat eskatzeko, ze postal bat bidali nahi dizuegu, urte berri ona opatzeko, eta hola, orduan, hori bazegoen, ez, armik jasoko du postal bat, urte berri zoriontsu opatzeko, eta, klaro, iritsi zian postal horiek, urte bukaeran, ez dakit 31 edo 30 noiz izan zan, egunak ere diferente dialako orduen arabera, baina postal hori iritsi zan, eta zan BTS-ek eskuz idatzitako mezu batzuk, ez, armiri idatzitako mezuak, urte berria desiatzen, eta hori dana, eta zegon logo berri bat, 3 borobil gorri berezi, eta data bat, 2026ko martxoako gehi. Eta, klaro, armik egintzun, baina izan da oso polita, ze armiri esan dio lehenengo. Armiri gutun bidez esan dio fetxa hau badator. Eta gero urrengo egunean agentziak berak konfirmatu zuen. Urrengo albuma martxoaren 20an dator. Baina oso polita izan zen, ze gaina, gustatzen zaizkigu asko detaileak, bai? Eta gea gauza askotan fijatzekoak eta loturak egiten ditugu beti denaren artean. Hori da oso Swiftie baita ere. Fantomen kontua ere. Taylor Swiften zalek ere asko egiten dute. Agertu da bideo honetan eta atzean erlojuak markatzen du 3 eta 11 horrek esan nahi du azaroarak 3, ez... Bai, asko, eta eukizun BTS-ek era bat edo garai bat, bizitzako momenturik zoriontsuena edo izena zuena, eta BTS bantan universe zeukaten, hau da, lore propio bat, eta historio propio bat, orduan dena zegoen elkar lotuta, eta dago meme bat, bideo bat, dala, armi baten gela propioa, krimenak askatzeko egiten dituzten horiek paretean jarri argazkiak eta gorri batekin, ari gorri batekin lotu puntuak, eta horrelako gela bat, lore guztiaren loturak jartzeko. Bai, eta honekin ere, loturatxo bat adibidez bada,
talde bezala azkena atera zuten abestia, Take Two, zala gainea soldaduzkan zeuden bitartean atera zana, orduan, pues, oso sentimental mundu guztia. Abesti hori bai da armiri dedikatutako abesti bat, eta hor esaten du zati batean bidali ez nizkizun gutunak. Orduan, azken abestian esaten du bidali ez nizkizun gutunak, eta gero gutun bidez esaten dute zein den urrengo data, ez? Pues, olakoak asko gustatzen zaizki. Bai. 아름답게 세상이 하얗게 물들 때 빛바랜 구석들을 놓아 번질게 Ba, hoi, 2026an BTS badatorrela, gainera martxoako gehi, zer da? Martxoak 20. Uda berria hasten da. Spring Day. Ekinozioa. Bai. Horrek esan nahi du, zoriontasunaren nazioarteko eguna dela baita ere. Baita ere. Eta oso aproposa. Ezakit gogoratzen dezuten hemen hitz egin nun behin Spring Day abestiari buruz. BTSen abesti beraiena, hau da BTS, ez? Spring Day da, eta beti da hori ba. Uda berria iritsiko da, eta 2025 ere urte zaila izan da, eta dator album berria. Loratu. Uda berria hasten den egunean. Eske. Polita, eske ze ondo pentsatuta da. Dena. Gero, horretaz aparte, ez dakigu ezer gehiegi, Hau da, badaukagu data bat, konfirmatua izan dana, badakigu ere mundu bira egingo dutela, baina oraindik ez daukagu informazio gehiago ere, jarri zuten logo hori, diala 3 borobil gorri, batean agertzen da puntu txuri bat erdian, bestean 2 marra, eta 3. 2 marra elkarri lotua bezala, horren inguruan ere 11 teoria egin dira, ez? Bakoitzak zer esan nahi duen, lehenengoa izan daitekela puntu hori, ez? Batasuna hasierako kapitulu hori talde bezala egindakoa, gero 2 lerroak banatuta, bigarren kapituluan egin behar izan dutena, ez? Bakoitzak bere aldetik, eta 3. 2 marrak elkartzen hasita, berriz ere bat izatera bueltatze hori, badute ere antza Koreako banderak badu erdian borobil bat, eta iskinetan dituen ikur batzuk ere badira horrela. Borobil hauetako berdinak, marrakin, eta horrek zer esan nahi duen. Horren inguruan ere, teoria pila bat. Eta gero, dakiguna ere, beraiek esan dutena, denbora honetan zehar, zuzenekoetan eta armirekin hitz egin izan dutenetan, oinarrietara bueltatzeko gogoz dabiltzala, hasieratara, borratu dute adibidez Instagrameko kontu ofizialean zeukaten guztia, borratu da edo artxibatu da eta hutsetikan abiatu da, beraien estetika guztia ere atxuri beltzera bueltatu da, eta oso hori ez, back to basics edo hasieratara, gero ezakigu zer egingo duten, hor ere badago, beraiek oso pozik daudela albumarekin, hoi ere asko esan dute, orduan, beraiek pozik, armi pozik. Oso ondo. Bai, eta esan dute baitare hori, ez, urduri badaudela, azken finen, denbora desente da album bat elkarrekin atera gabe, ia 4 urte, 3 urte eta 9 hilabete inguru pasadea, azkeneko album bat elkarrekin atera zutenetik. Gainera, adintarte honetan, hainbeste aldatzen zara 4 urtetan, Bai. 62 urtetik 66 urtera, bizitza izaera ez da inbeste aldatzen, baina gaztea zarenean 4 urtetan zure pentsakera mundua ikusteko modua dena asko aldatzen da. Batez ere hori, soldaduzkan egonda, bakoitza bere aldetik, horrek guztiak suposatzen duen esperientziarekin, atera zuten azken albuma gaina, kamiseta ekarri dut, jantzita. Izan zan, ordura arte egindakoaren antologia bat, ez? Ez zan zerbait berria, bazituen abesti pare bat 3 berriak zianak, baina zan ordura arte egindakoaren rekopilatorio moduko bat, eta orduan, orain, ez? Kasi 4 urte beranduago ateratzea berriz ere denek elkarrekin, izan pixkat eta urduritasun hori, ez? Nola iritsiko den, nola hartuko duen jendeak, eta
politena egiten dana, fandomaren aldetikan behintzat da, entzutea beraiek esaten urduri gaude, baino lasai gaude ze armirengan konfiantza daukagu, edo ondo jungo da dena, ze armi hor dago. Orduan, hori ere badalako armik oinarrian daukan zerbait, ez? Alik eta babes gehiena eman taldeari, beraiek alik eta askatasun artistiko handiena izan dezaten. Hau da, eraman taldea puntu batetaraino zeinetan egingo duten beraiek nahi dutena. Ze bestela industriak eskatzen duena egin behar da, ez? TikTokerako egokiak izango dian bideoak, ez dakizen bat minutu baino gutxiagokoak, lortu harra daukazu ez dakizen batetara iristea, beste album bat egin ahal izateko, baldintza horiek jartzen zaizkie artistei, eta behin baino gehiagotan esan dute berai artista askok ere hori publikoki, ez? Ez dira ateuzten beste album bat egiten, honek ez balin baditu ematen ez dakize zenbaki, ez? Orduan, armiren oinarrietako bat bada hori, alik eta babes gehiena eman, beraiek eramateko puntu batetara zeinetan egin dezaketen nahi dutena artistikoki. Hau da, igual ez da izango komertzialena momentu horretan, edo ez da izango eskatu altzaiena, baina esploratu dezatela, beraiek ere. Orduan, ea zer datorren, ikusiko dugu, ilusioz hartuko dugu, eta mundu bira egiten dutenean, ea inguruan tokatzen diren geldialditxo batzuk, eta ea juteko aukera daukagun, espero de baietz. Oraindik datarik ez dago? Ez. Daukagun bakarra da, martxoak 20. Eta logotxo hori, hor bizi gara estres konstante batean, ea noiz aterako da informazioa. Ze gero, sarrerak lortzea esan zenuen, izaten dela burruka alatza. Bueno, egia esan, egia azken urteetan joera izan da leku gehienetan, ez? Sarrerak lortzea zaila dela, 10etan jartzen balin badera sargai, 10etan sartu behartzara, jendea sartzen da 3 dispositiboekin. Claro, nahi etzaitokatu inoiz, taldearen kontzertu batetarako sarrerak erosteko saiakera, nire lehenengo saiakera izango da, zen ni zale izaten hasi nintzaneako ja ez zituzten kontzertuak egiten elkarrekin. Orduan, ni saiatu naizenak eta lortu ditutenak izan dira bakarkako kontzertutarako. Orduan, bueno, orain arte suerte aukidet. Espero dugu izaten segitzea. Eta guri kontatzea. Bai. Bueno, badakizu honen gauza eder bat zer den, gu ja kutsatu gaituela gaitzonekin, eta guk, pentsa, hemendik 3 astetara, balin bagaude hementxe, eta ikusten dugu webgune batean, mundu bira, iragarri du BTSek, esango dugula. Ara? Ez, agian duela hilabete batzuk ez genuke, ez da klik egingo albiste horretan, baina orain egingo dugu, eta izango da, aiora egongo da urduri, zeia esan dute, noizaterako diren. Zuek, normalena izaten da, kanpo esferako jendea enteratzen denerako, armi dago urduri ja, bi astetan zer. Hori kurioso izaten da, lagunen batek idazten dizunan, enteratu zea ontaz, enteratu nintzen, aspaldi. Baina bai, politxa da. Jo, eta gero, urte bukaerarekin ere, komentatu nahi nizuen, Koreako gauza kurioso bat dala adinarena. Korean age, ezakit entzun dezuten inoiz, edad koreana edo adin korearra. Hau da, denak urtarriaren batean egiten dutela... Bai, hori da. Korear guztiek urtebete zarragoak dira. Orain batean, urtarriak bat da urtebetetze kolektiboa. Bai. Hau da, urtea gehitzen diote beraien buruari aldatzen denen urtez. Zaldi batzuekin ere... Zaldi batzuekin. Bai, barkatu. Ez ditut zaldiak eta korearrak zalderatu nahi, baina zaldi mota batzuekin bereziki lasterketan eta aritzen direnekin ere, hori gertatzen da, ze gero lasterketa batzuk zaldiaren adinaren arabera izaten dira, eta orduan muga horiek, arazorik ez edukitzeko, arraza bateko zaldi guztiek urtarriaren batean egiten dute urtebetetza daukate. Kasu hontan da, hori, eta gero baita ere da kuriosoa jaiotzen direnean, jaiotzen diala urtebeterekin. Ez da zerotik hasten. Urtebete daukazu jaiotzen zeanean. Orduan, adibidez, BTS-eko hau, abestia jarri dizuedana Kim Taehyun, abenduaren 30-ekoa da. Abenduaren 30-ean jaio, eta pare bat egunera 2 urte ditu. Baina, ze bitxia den urtebetekin jaiotzen zara. Kontutan hartzen da aurdunaldiko denbora guzti hori, eta... Egertzen da orain umeekin... Hori behin niko juriri kontatu nion, esan ziren,
Ze lagun patxamamarekin ari zara gelditzen azken aldian, bai. Bere, egia da, bitxia izaten dela, ez da egitez, ume bat jaiotzen da, eta zuk handik hilabete gutxitara ezagutzen duzu, eta 4 hilabete dauzka. Bai. Eta berez ez dauzka 4 hilabete, ze ja egon da 9 hilabete, Bai. 40 astez tripan, eta orduan, nire nastu egiten naiz batzutan horrekin, bitxia egiten zaiten. Nola hartzen dezun baita, ez? Izan daiteke zure bizitzako lehenengo urtean sartzen zarela. Hau da, urte hortan sartzen zea, eta iristen zeanen bigarrenera, urtea bete dezu, bigarrenarekin abiatzen zea. Hau da, nik otsailean 39 urte betetzen ditudanen, izango daia 39 urte bizi ditu dala. Nire 40. urtean sartuko naiz. Hoi da, Ez que pixka bat astelena da guretzako gaur, eta orduan, pixka bat nago erdilo, baina, klaro, egia da. Bai, pixka deprimentea ematen du esan da. Nik larun bat honetan 32 urte egingo ditut. Ara, zorionak. Berez, esan nuen, irratian behin, umeak eduki arte, zen nik argi daukat ama izan nahi dula uneren batean, umeak eduki arte 30 ditu dala esango nuela. Naiz eta ume hori 41 urterekin iritsi, Ordanek 30. Baina ez da errepikatuko, gaur urte guzti honetan zer, soilik gaur onartuko dut, larun batean, 32 urte egingo ditu dala, baina horrek esan nahi du, nire 33 urtea hasiko dudala. Ja, bai. Ez zaita inbeste gustatu dut. Ni 40 hasiko dut. Bizitza, sartzen izate. Bai, hala da. Eskerrak. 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 Bide batez, hemen sabeletik munduratik esan digute, zizurkien gaboneskean baserriz baserri abesten da iaztik izarorena. Beraz, ari da txartatzen. Bueno, baina horten egon da beste bat niri asko gustatu zaidana Jitipilla tapa. Ez ez entzun orentzero Jitipilla tapa? Nik ez dara. Inigo esan duzu boster arte gabonetako kantak entzun, aukera zegoela, ez da? Nik uste dut YouTubeen bilatu behar duzula Jitipilla tapa. Jitipilla tapa. Olentzero Jitipilla tapa. Eta uste dut entzun egin behar dugula. Ze hori izan da, leku batzuetan, izaroren olentzero hori leheneko postuak endu dion abestia, Igual entzun eta ez naiz konturatzen. A ver, hemen nire Segundu bat. Entzun. Jipitilla tapa, mira la vera. Jipitilla tapa, olero etorrida. Jipitilla tapa, mendirik lanera. Jipitilla tapa. Duten ezagutzen. Eres parrandan ateratzen. Oso itxaskorra da, Oso itxaskorra da. Jitipilla tapa. Jitipilla tapa, eta gero gainera, batean hor, bum, lehertzen da, eta... Oraintxe, hemen, Michelle Jeper ez arliteke edo Odei Barroso, ez? Jitipilla tapa, gabiltzala dena, ez guztak itxia dola. Bueno, eta Mari Domingi teklatuarekin... Bideoklipa ikusi egin behar da. Ibine Virgineto. Gaztetxean, Mari Domingi gaztetxean DJ lanak egiten, ikusteko modua da. Baina, bai, Jitipilla tapa, tope. Urte oso entzuteko. Bai, eta parrandan entzun dau. Nik nahi zatera.
Hau leku askotan entzun da. Oso parama egiterako da, A ber, zote pixkatekin urtarriaren bosten parama egitea lortuko dut. Daukatola pixkat kuadrilla beste ingizun batzutan murgilduta. Eta jartzen dut, bezala eskatuko du. Bai. Baserri tabernan eskatu behar dago. Bai. Bueno, hau da, aurrok, abes batza, edo... Aurrok, zen ona. Bai, aurrok, abes batzak... Filip Alborrek sortu du kantua. Bai. Eta, aizu, Ze ona. Kuskuxatu, eta ikusi aurrok gitipila tapa, eta bideoak merezi du, eta aizu, baditu, ikustalditxoak, eta iruzkinak, eta bai. Ona, bai. Zuteko maukoa. Oso ona. Aizue, aurrera egin beharko dugu, eta beste giro batzutan murgildu behar dugu. Iruñara egingo dugu salto segituan, baina, tira, Baiora Mujikari urte berrion esan diogu, berriz ere urte berrion, eskerrik asko, eta 2026ak ekar diezagula. BTS asko, eta BTSen kontzertu bat gertu. Zehebok mani patuzeio. Eta ingun zen dugu, patuzeio? Ez daukat ideia. Bilatu dut eta aurkitu dutenagatik, modu estandarrena urte berria opatzeko, Zehebok mani patuzeio. Zehebok mani patuzeio. Entzuleok, urte berrion, bagoaz aurrera, hendik gauz asko kontatu arrizkizuegu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok bai aurrera goaz, baina gaur bizitza korapilatzen ari zigu. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundua, munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna ginenean. Aizue, Iruñako Gaiarre antzokiari begira jarri behar dugu, baina hori baino lehenago jana arte eszenikoen agendak ere utzi dizkigu, uzten dizkigu, badakartza egun hauetarako proposamen gutxi txiki batzuk, eta hori ere erreparatu behar diegu, ze gaur bertan esaterako, badaukagu Anjon Telleria ikusteko aukera. Hoxe, Alegiko gaztetxean izango da gaur arratsaldeko 8etan bere ni ikuskizunarekin, beraz, bertara hurbildu gaitezke. Egia da asteburu honetarako batez ere aur ikuskizunen programazio zabala dagoela, gu ez gara horretan asko sartuko, zeia orduan ere ez gabiltza, baina badituze proposamen mordoa modu askotakoak, paiazoak, mutuak direnak, karaokea edo dantza dutenak, beraz, ziur ere gauza interesgarri asko izango dela. Gaurko ni Alegiko gaztetxean arratsaldeko 8etan Anjon Telleriarekin gozatzeko aukera, baina bihar larun bata, oraindik ere badira, pixkate oianak azaldu bezala, helduentzako proposamenetan murgilduta, nor naizen Baneki Gernika Lumo Liceo antzokian. Hoxe, atxaldeko 7etan izango da arte drama eta xuten azken lan hau ikusgai, eta Katana bakarrizketarekin Anagoitia aurrengo arresi aretoan izango da arratsaldeko 7etan. Beste bakarrizketa bat izango dugu Barakaldoko Gurutzetako Gizarte Etxean 7etan, furgonologoa. Julen Asperen bakarrizketa da eta bere furgonetan sartzera gonbidatuko gaitu eta bertan anekdota ezberdinak kontatuko dizkigu. Beste modu bateko antzeslana, askoz ere sakonagoa seguraski eta dramatik gehiago izango duena, emakume baten borroka eta metamorfosia Donostiako Victoria Eugenia antzokian izango da, 3-tik 5 bitarte, Eneko Sagardoi eta Bitor Rogado ikusteko aukera izango dugu lan sakonean esan bezala. Eduard Luisen testu bada, eta ama eta semearen arteko harremana kontatzen da, eta batez ere amak zer aldaketa izaten duen bizitzan zehar. Oso proposamen berezia da,
eta, bueno, nik uste dut interesgarria horrelako aktore batzu ez gozatzeko gainera. Eta iganderako ere dantza proposamen bat badaukagu, Materia izenekoa, Oñatiko Santana udalantzokian eskainiko da txaleko 7 eta 5 ekitalditan banatuta dagoen pieza da, euskal mitologian bidaia atzera eramango gaituena, eta horretarako naturako elementu ez baliatuko da uraz, haizeaz, kaosaz, lurraz eta suaz. Eta beste itzordu pare bat aipatu behar dizkizuegu, naiz eta sarrerak agortuta dituzten biek, gaur Sutagarren kontzertua Bilbon, jaiotze basatiaren 35. urteurrena, baina sarrerak agortuta daude, eta gaur bihar eta etzidamu, esango nuke, 2, 3 eta 5, ez da, urtarriak, bai, 2, 3 eta 5 ondari naiz, gaur bihar eta etzidamu, etzakiten itzulera historikoa ere, baina sarrera guztiak agortuta daude. Esan duzu, bete esenena, ez? Nola biti ez? Bai. Nola agortuko ziren, dana agortzen da. Astigarragako Jalume biltokian izango da, esan da bezala, akaso, azken orduan sarreran edo atarian egon gote den, norbaitek saiaken egin lezake, baina printzipioz sarrerak agortuta daude. Gaiarre Antzokiaren historian murgilduko gara segituan beraz, Oiana Maritorenak enberekin. Keep calm and Bigarren kafea. 2026ko arte eszenikoen lehen gonbidatua antzoki bat izango da. Iruñako Gaiarre Antzokia. Bero momentuan esan genuen Euskal Herriko antzokien historiari buruz arituko ginela, eta orain arte Donostiako Victoria Eugenia antzokiaz bakarrik aritu gara, zinemaldian kokatu genuen. Beraz, bada bestei ere tartea egiteko unea, eta gaurkoan Nafarroara joango gara. Eta Nafarroara doinu hauekin egingo dugu bidaia. Askotan esan dut, segurazki hemen ez, ni Iruñean jaioa naiz, familia osoan Nafarrokoa dut, bai amaren aldetik eta baita aitaren aldetik, eta gabon hauetan zoritxarrez nahi baino gutxiago joan ahal izan naiz bertara, baina egia da beti dela berezia eta etxea Iruñean egotean niretzat. Horregatik, pentsatu nuen aurtengo lehen gonbidatua bertako antzokia, izate antzokietako bat. Eta bere izenaren jatorria aztertzean, Sebastian Julian Gaiarre Garjon, ezagutaraztea momentu aparta iruditzen zait. Izan ere, urtarrilaren 9 jaio zen datorren ostiralean, baina gaurko egunez hiltzen 1880. Arbosoen arkaitza 45 urterekin zendu zen, eta bere garaiko tenore onenetarikotzat jotzen da. Naiz eta ez dagoen bere ahotsaren grabaketarik inon. Zorintxarrez, garai hartakoak ezkarenok ezin izan dugu bere ahotsa disfrutatu, baina bere bizitza erakusten duen museoa badago Erronkarin bertan, bere jaioterrian. Dakizuen bezala, niri gonbidatuen txikitako bizipenak jakite asko gustatzen zait, ze harreman izan duten arte eszenikoekin, musikarekin, dantzarekin, antzerkiarekin, ea txikitatik harreman hori izan duten. Eta Garreren ibilbidea ere askorena bezala, etzen txikitatik musikara bideraturik egon. Izan ere, 13 urterekin hartu zen, eta 15 urte zituela aitak Iruñako denda batera bidali zuen lanera. Diotenez, han izan omen zuen lehen kontaktua musikarekin. Izan ere, bertan lanean ari zela, musika banda bat denda kanpotik pasa, eta honen atzetik joan zela diote. Horren ondorioz, lanetik bota zuten eta berriz ere, Erronkarira bueltatu behar izan zuen, etxera. Ondoren beste hainbat lanetan aritu zen, Irunberrin aritu zen lanean, eta berriz ere Iruñara bueltatu zen Salvador Pinaki Dukaseren enpresan errementari aritzera. Lanean zebilenean, kantatzeko ohitura omen zuen, eta lagun batek Iruñako Orfeoian izen emateko esan zion. Hala egin zuen, eta orduko zuzendari Joakin Maiak tenore hartu zuen bere ahotsa entzun ondoren. Hortik, Madrilera joan zen ikastera, gero Milanera, eta ordutik bere karrera arrakastaz beterikoa izan zen. Munduko lehen tenore gixare jarri zelarik. Mundu osoan zehar aritu zen kantuan, eta kantuaren errege gisa ere ezaguntzen.
Hala ere, heriotzak gazte harrapatu zuen esan bezala, 45 urte zituenean. 1889ko abenduan, Madrilen bronkoneumonia bat izan arren, kantatzera atera zen, oholtzara atera zen, eta zorabiatu egin zen. Diotenez, depresio handi batean sartu zen, zuen gaixotasunagatik, eta sukarraz gain, eta 1890ko urtarrilaren 2an, gaurko egunez, zendu zen. Bere izena duten kaleak daude, berari eskainiriko eskultura edota plazak, aipatutako museoa, pelikulak. Dugu pelikulak ere daudela, eta orain entzun duguna Gaiarre pelikulan Alfred Krausek abesten zuen Basko Navarro abestsoi abestia da. Bere omenez esan bezala denetari dugu, eta jakina aipaturiko eta hitz egin behar dugun Iruñako Gaiarre antzokiare bai. 1851 antzoki nagusia izenez eraiki zen egungo Gaztelu plazan, baina 1903an izen aldatu eta Gaiarre antzokia bihurtu zen. 1931an bertatik eraitsi eta egungo lekuan kokatu zen, Carlos Hirugarrenaren etorbidean. Horrela, Gaiarre antzokiak 1932ko maiatzaren 3an ireki zituen berriro ate. Javier Llanos arkitektoaren diseinuarekin. Garai hartan enpresa pribatuak izan zuen antzokiaren ustiapena, eta 1952an, Sociedad Anónima Inmobiliaria de Espectáculos, SAIDE, arduratu zen kudeaketa. Ordutik, eraberritze lanak ere izan ditu. 1953an esaterako, 1978an, sute baten ondorioz, 1989an hainbat arlo eraberritzeko, edota 2005, 2017 edota 24an. Aldaketa, Gaiarre antzokiak zutik dirau, eta gainera euskal tenore garrantzitsu baten izena daraman Iruñean bertan, gure sustraietan. Esan bezala ez dago Gaiarreren ahotsa entzuteko aukera asko, baina bere izebari idatzitako gutun bat badago, erronkari eraz idatzia, eta galdutako euskalki horren aztarnetako bat izan daitekeena. Barcelona, 19 de diciembre de 1884. Enetia Juana Maitia, Eugenio Zinda arronki. Kemen gaude anizko onki guziak eta hori nola dago? Nahi dia zinkona itxasuaren ekustra? Anizko handi da, tia Juana. Nahi badu nik du danizko deuri horrentako. Bidagearen pagatako eta kemenko ostatiaren pagatako. Ez du ekiten kemenozik. Bat ere, xaten dugu kemen anizko ongi eta gauero, hartan dugu inorne eskasi postretako eta gazte eta polik. Zer bizia. Tia Juana Maitia 10 urte txikiago bagunu. Gorainzi guzientako eta piliko bat neskatxi politi erronkariko guziat. Julian, hause gutuna? Eta tira, ulertzen dute dena ulertzea kosta egiten dela gutun honetan, erronkarieraz duela mendeterdi idatzita, baina gutxoera bere izeba Juanari idazten dio esanez ondo iritsi dela Bartzelonara, denak ondo daudela nola dagoen bera. Eta ea gustatuko litzaioken itxasoa ikustera etortzea, oso handia dela tia Juana, oso handia da, anizko handi da tia Juana, nahi badu nik du anizko deuri horrentako, nahi baduzu nik badu nahikoa diru horrentzako. Eta hor esaten dioz, bidagearen pagatako, bidaia ordaintzeko, eta kemengo ostatiaren pagateko, hemengo ostatua ordaintzeko. Otzik ez duela egiten, oso ondo jaten dela, eta zerbitzari gazteek ere postrea banatzen dutela. Ai, ze bizitzatia Juana, 10 urte gutxiago bagenitu. Oraintziak denentzat eta bereziki, erronkariko lagun guztientzat. Bueno, hemen itzulpen horrela egin dute baino. Neskatxi polit erronkariko guztiat guk ere uler dezakegu gaur egun lagunetik aratago.
Hoxe zen, gaurko edo aurtengo lehen gonbidatua, eta niri politia iritzi zai, gutuna oso politia iritzi zai, gero pena euskalkia galdu izana, baina hortxe arrasto batzuk ere ez, baditugu. Eta kuriosidade bezala, antzokian niri eraikin bezala egia da, ez zaidala beste antzoki batzuk igual politiagoak iruditzen ezki, baina garaiak ezberdinak dira, arkitektuak ezberdinak dira, eta baina kuriosoa iruditzen zait, eta hori aurrekoan Iruñean nengoela, ondoan nengoen musikari bati gainera galdetu egin nion. Antzoki bere sarreran 3 bandera dauzka. Eta harritu egin ninduen antzoki batek banderak izateak. Eta galdetu nuen ez dakit agian instituzionalki beste erabileraren bat ere baute du antzokiak, eta berak esan zian, bira, orain arte ez nintzen jabetu bandera horiek hor zeudenik, ez? Espainiakoa, Nafarrokoa eta Europakoa dauzka. Eta kurioso irutu zait, eta aurrerantzean begiratu ingoetze, arraro egiten zait antzoki batek. Zein ditu barkatu, Jana? Uste dut, Nafarroa, Espainia eta Europa esango nuke. Nik ere uste dut. Baina antzoki batek ez ditu izatea. Ez nuke esango. Bai, berari begira nengoela aurrekoan esan nun, eta hau? Kurioso egiten zait hau ChatGPT-ri galdetzen beste erantzun bat ematen dizula. Bai? ChatGPT oso maiz, oker dabil. Baina uste dut nik entzun izan dut, oker dabilenean zuk esaten badiozu, baina ez alda egia hau eta esaten duen bai, arrazoi daukazu. Arrazoi ematen dizula, tontoi bez. Hori entzun dut nik ere, askotan. Nik azken aldean egiten den bilaketa gehienetan gaizkiari da. Pentsa, dio ChatGPT Gaiarre antzokian ikurrina dagoela. Bai? Bai, nik galdetu diot, ea zer dela eta dauden 3 bandera, Gaiarre antzokian. Eta, orentxe ari zinela. Eta esan dit, 3 daude, kultura ezberdinen konbibentzia eta ez dakize, eta dago Naparrokoa, dago... Ez begira, 4 daude. Begira, enintzen akordatzen 4garrenaz, baina ez da ikurrina. Hori ba. Pentsa, nola bilen ChatGPT. Entzuleok, bagu goxo agurtu ere egin behar zaituztegu. Oskorri eta Martin Karziren arteko Nafarroa izeneko kantu honekin egin ditugu azken minutuak. Eta honekin egingo ditugu azken segunduak. Aiora Mujiko oraindik hemen dabil, beraz, datorren aste arte ez, bi aste barrur arte. Bai, urrengor arte. Zintzibili, Oiana Maritoren agen be datorren aster arte. Eta Goiure Zizarandian urrutian dabil, agur Goiuri eta agur Aixa, agur. Bagoaz entzuleok bihar asteburua da, baina astelenean bueltan izango gara. Horrelako irratiz interruptus honetan, astelenean saio izango dugu, baina aste artean urtarriaren 6arekin jai, eta urtarrian 7arekin munduak aurrera jarraitzeko eskubidea berreskuratuko du ondo izan, eta astelener arte. Martin Karzi. Keep calm and bigarren kafea.